Kaixo, Gabon ikusentzule guztioi, Samamez futbol zelaitik. Egia esan, gaurko honetan, Samamez ez da bete, ez antzik ere, eta hor dituzue bi taldetako jokalariak ikurrina bat eskuetan dutela. Partidua berehala hasiko da, eta guk alineazioak aipatuko dizkizuego. Realaren aldetik, bat zenbakiarekin Arkona da. Bia Zelaieta, hirua Sagartzazu, laua Larrañaga, bosta Gorriz, seia Gajate, zazpia Bakero, sortzia Begiristain, bederatzia Orbegoso, hamarra Zamora eta Maika López Uparti. Baina hemen minutu bateko isilunea eginda eta partidua oraintxe bertan hasi zaigu. Realari dagokion alineazioa eman ondoren, Atletikeri dagokiona. Zubizarreta, Urkiaga, Núñez, Lizeranzu, Goikoetxea, De Andrés, Julio Salinas, Patxi Salinas, Sarabia, Sola eta Noriega. Beraz, Realaren aldetik nobedade nagusia zera litzateke, Orbegoso bederatzi zenbakiarekin zelairatzea eta Atletikeri dagokionez, Patxi Salinas sortzi zenbakiarekin zelairatu dela. Gero ikusiko dugu, bakoitza zein tokitan kokatzen den zelaian eta bakoitza zer egiten duen kontatzen saiatuko gara. Atletik erasoan, Sarabia baloi hori galdu egin du eta Gorrizek Arkonadari ematen dio. Bakerok ondo lortu du baloi hori eramatea, baina Goikoetxeak falta egin dio, ikusi ahal izan duzuenez. Bestalde, esan behar dugu gaurkoan arbitroa Sánchez Arminio jauna dela, Kantabriako arbitroa. Eta partidu honetan bi taldeek asko jokatzen dutela. Atletikek lehen tokietara jotzeko gogoa dauka, denboraldiaren hasiera ez da bat ere ona izan, eta Realak bestalde dauka negatibo bakarra hemen ustea nahi luke. Gurekin dago partidu honetan laguntzaile gisa, Estaniz Argote lesionaturik dago eta ez dauka gaur jokatzerik. Gure lehenengo galdera zela izango litzateke, Estaniz hor zelaian ala hemen mikrofono aurrean nahiago? Bueno, esto zalantzarik nahiago kanpo zelaian. Gaurko partidu honetan zer gertatu daiteke? Zurigorriek hasieran gaizki ibili ziren, orain badirudi pixkat hobeto dabiltzala, gaurkoan zer? Bueno, gaurkoan partidu oso zaila da, gainez Realak etxetik kanpora oso ondo, gatzego oso ondo itxitzeatzen, eta uste gaurko asmoa dauka irabaztea, oso zaila zangoa, baina uste irabaziko dugula. Behintzat, dirudienez, Alberto Urmaetxearen asmoa zelai erdian jentea pilatzea da. Bederatzi zenbakiarekin Orbegoso atera ezkero, horixe da konklusio bakarra, ez da? Bai, ikusten da, jende asko dola erdi kanpon, eta hoi normala da Errealen kanpo jokatzen, eta Erreala eta ekipo askoek hola jokatzen dute etxetik kanpora. Bestalde, Patxi Salinasek sekula ez du jokatu oraindik sortzi zenbakiarekin, gaurkoan Clementek hori erabaki du. Zuk non uste duzu jokatuko duela Patxi Salinasek? Bueno, nik usten dut jokatuko duela pixka deskubitik, zergatik Santi Urkiagak López Ufarteri markatuko jo, eta nola López Ufarte asko mugitzean kanpoan, egon laike bai eskubian bai eskerrean da uste, hartuko duela puesto erdi bat lateral eta erdi kanpo egin. Bestalde, eskertiak falta zaizkio Atletikeri, De La Fuente lesionaturik, zu lesionaturik, Urtubi ere bai, eskubitik egin beharko da joko guztia, ez da? Bueno, gu lesionaturik gabe, zuk esan ezun bezala hiru eskerreko jokalari ez, baina ni uste eskerretik jokatzea daukala bai Solak o Sarabiak dela jokatzeko bai. Mila esker Estaniz Argote, zure iritziak geroago ere jasoko ditugu, orain zelaian bertan zer gertatzen den kontatzen saiatuko gara. Lizeranzuk baloi hori Zubizarretari eman dio, eta Zubizarretak berehala aterako du. Zamora eta De Andrés, baloi horrekin borrokan, azkenean Zamora nagusitu da, Goikoetxea bere aurrean, eta Urkiagak bikai moztu du baloi hori, Sarabiarentzat. Sarabiak beste kaldera, Patxi Salinas jaurtiketa ingo du berba da, ez da horrela, Sarabiarentzat. Sarabia jokaldi egin nahirik, De Andresi emango dio seguru asko, ez, Julio Salinasi eman nahi zion, orain bai, orain De Andresi. De Andresek erdiratu, Noriega ez da heldu, eta azkenean Solak ikututako baloi hori Arkonadaren eskuetara.
oso posizio behartuan errematatu du Solak, eta ezin izan du esertxo ere egin Arkonadaren aurrean. Bakero. Sagarzazuk beste kaldera. Zamora, bere aurrean De Andres, Zamorarentzat berriz. Bakero. Zamora berriz ere. Goikoetxea ez da heldu baloi horretara. Eta azkenean Bakerok ikutu ondoren kanpora. Alboko sakea izango da beraz. De Andresek atera du Goikorentzat. Lizerantzu, Bakero bere ondoan. Patxi Salinas. Orain arte Patxi Salinas zelai erdian ikusten dugu. Hor dago berriz ere, Noriega. Galdu egin du baloi hori Noriegak. Eta azken momentuan ikutu duena Zelaieta izan da. Txato Nuñez ateratzeko prest. Lizerantzu. Luze Noriegarentzat. Hor dago Julio Salinas ere. Erdiratu egin du osta-osta, baina hor moztu duena Gajate izan da. Eta berriz ere ez du ibili da Gajate. Ustekabean Atletikeko jokalari bat urreratu zaiolako. Patxi Salinas. Aurrera jarraitzen du biren artean Patxi Salinasek, baina falta egin diot. Lehen zatiko 6. minutua betetzen da. Atletikek utz, Realak utz. Solak aterako du falta hori. Eta errematatzeko Atletikeko 4 jokalari area ingurua. Noriega eta Sarabia area barruan, eta kanpoan Goikoetxea, baina Goikoetxea ez da heldu. Azkar sartu da buruz errematatzeko asmoz, baina lehenago ibili dira Realeko atzelariak baloi hori kornerera bidaliz. Kornerra aterako duena ere Sola izango da. Baloiak geldi dagoenean, normalean Solak egiten ditu jaurtiketak. Ikusleek zerbait jaurti dute zelaira eta Sánchez Arminio arbitroak jokoa gelditu egin du, baina oraintxe bertan ateratzen du Solak. Eta Leizerantzuk ezin izan du behar bezala buruz errematatu. Eta Txato Nuñezek aterako du alboko sake hori. Patxi Salinas. Bere anaiarentzat. Julio eta Sagarzazu. Sola. Azkenean galdu egin du Solak baloi hori. Eta Larrañaga. Hor dago López Ufarte. Txiki Begiristain. Aurrera jarraitzen du jokoa, naiz eta falta egin. Eta azkenean Sarabia garabatu du baloi hori. Asko atzeratu da Sarabia. Baloi horren bila joan da. Sola orain. Noriega eta Zelaieta, elkarren ondoan. Julio Salinas, Goikoetxea ere sartu da, baina Arkona da askoz azkarrago ibili da. Eta badirudi, min hartu duela Arkonadak. Realak kontrolatzen du baloia, lasai samar. López Ufarte eta Bakero. Zamorarentzat baloia, De Andres berarekin, eta Naparrak moztu egin du. Txaloak De Andresentzat. Txato Nuñez. Luze Noriegarentzat eta falta egin dio Noriegari. Baina ez du hori adierazi arbitroak. Jokoa jarraitzeko adierazi du eta Arkonadak atera beharko. Gure ustez falta izan da, baina Sánchez Arminio arbitroak ez du horrelakorik adierazi.
Txiki Begiristain, Txato Nuñezekin, baina Lizerantzuk urrundu du. Eta orain Patxi Salinas. Indartzu jarraitzen du Patxi Salinasek, Juliorentzat, eta arbitroak jokoa gelditu du. Estaniz, zer pitatu du oraingoan arbitroak? Jokoz kanpora pitatu, baina ni ustez ez da gola, Nire ustez ez da egon jokoz kanpo horregaitik denok harritu gaitu arbitroak hori adieraztea. Oraingoan López Ufarte nagusitu da, baina Urkiaga bere gain-gainean dago, eta Goikotxeak atzetik etorrita kanpora jaurti. Alboko sakea beraz Realarentzat. Lehen zatiko 10. minutua betetzen da, golik ez oraindik Samamesen. Patxi Salinas, Txato Nuñezi, Txato Nuñezek zelaierdia gurutzatuz aurrera jaurtitzen du, baina Larrañagak Arkonadari. Oraindik joko gutxi, ez da, elkarren bildur. Bai, partidua begola zatea derbi hauek oso zaila da jokatzea, eta bueno, ikusi dugu Reala atzen jokatzen nahi dela beti bezala, normala da, etxetik kanpora, eta bueno, Atleti ari da intentatzen ailatzen bere porteira, baina oso zaila dago, eta bandikan aukera gutxi egitu dugu. Sola zelaierdian, De Andresentzat. Noriega eta Julio Salinas nagusitzen da, aurrera jarraitzen du Juliok, Noriegarentzat, De Andres, erdiratu, baina hor Errealeko atzelariak azkarrago ibili dira, Txiki Begiristain baloi horrekin, galdu egin dute, Txato Nuñezek harrapatu, Julio Salinas, Sagartzazurekin borrukan, eta alboko sakea arbitroak beste ezer adierazten espadu. Falta. Ez, alboko sakea. Arkonadak atera beharko du. Orain arte bi taldeak lasai samar jokatzen ari direla esan genezake, eta gehien baten zelaierdiko jokoa egiten. Hasieran esan dugunez, bi entrenatzaileek zelaierdiko jokalariak zelaieratu dituzte, esate baterako Patxi Salinas eta Orbegoso. Eta hori jokoan nabaria du. De Andres eta Zamora partidua hasi denetik elkarren ondo-ondoan. Azkar atera du Realak, Zamorarentzat baloi hori, aurrera jarraitzen du Zamorak, eta ez dira ondo konpondu Zubizarreta eta Txato Nuñez, baina azkenean Txato Nuñezek ondo bidali du baloi hori kornerrera. Realak aterako duen lehen kornerra, eta López Ufarte jaurtiketa egiteko prest. Errealeko 3 jokalari area barruan. Lizerantzuk buruz urrundu du. Julio Salinas eta baloi hori, baina gehiegi luzatu du baloia. Eta orain López Ufartek bikain, benetan polito López Ufartek. Eta eskerrati Andresen moztu duena. Hala ere López Ufarte jarraitzen du baloi horrekin. Bere aurrean Urkiaga, baina gaurkoan orain arte behintzat López Ufarte Urkiaga baino hobeto ari da. Patxi Salinas. Sola zeregin ezean, aurrera jarraitzen du Patxi Salinasentzat. De Andres. Erdiratu ingo du behar bada, bai, horrela da. Noriegari bultzakada bat eman dio Realeko atzelariak, eta alboko sake. Txato Nuñezek atera beharko du alboko sake hori, Noriegarentzat. Txato Nuñez berriz, asko atzeratzen du, Leizerantzu, Txato, Goikoetxea, oso zaila da Atletikekoentzat Arkonadaren ingurutara hurbiltzea, Julio Salinas eta gola! Julio Salinasen gola! Julio Salinasek lortu duen gol polita, nik uste Arkonadare ustekabean harrapatu duela,
Eta gainera, esango genduke ez dela oso fin ibili kasu horretan Arkonada. Bai, bueno, nik uste, zuk esan duzun bezala Arkonada pixka despistauta zehola, oso jokaldi hona egin du Julio Salinasek. Eta bueno, gero nik uste erdixa marretik jundala, baina hoxe despiste txiki bat uste izan dela, Bai, nik uste Julio Salinasek errematatzea, baino beste norbaiti ematea asmotzat zuela, pentsatzen zuela Arkonadak, ez da horrela izan, eta gol polita lortu du. Hor ikusi duzue berriz, jokaldia, 14. minutuan beraz, Atletikek bat Realak ut, eta orain behar bada Reala pizkat aurreratxo jokatzen hasi daiteke, ezta? Bai, hauxe esaten uni lehen hori, partidu hau beti izateia pixkat soso golak ez. Zergatik, baina guain nola gola sartun Atletia, pixkat irikin berko dugu Realak eta guain ikusteko joko polita uste. Ia horrela den, azken baten ikusleen mesederako. Goikotxea, baloi horrekin. Eta lehenago esan dugunez, San Mamesen giro ona eta giro beroa dagoen arren, ez da bildu jendetza handirik. Ez dago beterik, ez antzik ere. Ez dugu esango erdi utzi dagoenik, baina beterik ere ez. Hainbat eta hainbat toki utzi dago. Eta ikusleak Atleti animatzen, 14. minutuan Julio Salinasek lortutako gol horren ondorenez. Ondo harrapatu dute zurigorriek baloi hori, sola, Patxi Salinasentzat. Lehenago Argotek esan duenez, Patxi Salinas eskubi aldetik ari da. Eta Noriegak ez du ondo errematatu. Ezen baloi txarra Noriegarentzat, baina gehiagik gurutzatu du baloi hori hor irudietan duzuen jokalari horrek, Noriegak, eta kanpora joan da zuzenean. Bestalde, markaketetan zera ikusten dugu. Urkiaga ez dela orain López Ufartez arduratzen, Txato Luñez baizik, beraz Urkiaga eskubi aldera pasatu da eta Urkiaga eskerraldera eta Txato Luñez eskubi aldera. Badirudi Clementek agindu hori eman diola Txato Luñezi. López Ufarte Urkiaga baino finago ibili baita lehen minutu hauetan. Alboko sake hori Atletikek atera beharko du, eta Patxi Salinas izango da aterako duena hain zuzen. Juliorentzat. Urkiagarentzat luze, baina heldu da Urkiaga, eta Arkonadak urrundu, Bakerorentzat. Larrañaga. Txiki Begiristain. Zelaieta. Oso azkar. Zamorarentzat izan da pase hori, heldu da Zamora osta-osta, baina De Andresek moztu du. Eta orain galdu egin du berriz De Andresek, Zamora eta goiko kornerrera. Lehen zatiko 18. minutua, Atletikek bat Realak utz. 14. minutuan lortu du Atletikek bere gola, Julio Salinasen bitartez. López Ufartek aterako du korner hori. Zelaietarentzat, López Ufarte, erdiratu eta 3 jokalarien artean baloia urrundu dute. Hor dago Orbegozo, 9 zenbakiarekin, baina lehenago esan dugunez, erdilari lanetan. Azpeitiarra baloia galdu egin du, Urkiaga harrapatu, Julio Salinas, eta zurigorriak baloia ondo kontrolatzen defentsa inguruan. Horregaitik entzuten diran txalo hauek. Goiko. Luze Noriegarentzat,
baina Gorriz azkarrago ibili da. Zamora. Eskubialdetik sartzen ari da Zamora. Eskubialdeko aurrelaria baliz bezala. Patxi Salinas eta Sola. Zelai erdian gehien mugitzen ari diran bi jokalaria. Sarabiarentzat. Zelai eta atzean utzi du Sarabia, baina baloia kanpora joan zaio. Badirudi Atletikek atera beharko duela. Bai, horrela da. Sarabia, Patxi Salinas. Sarabiarentzat berriz, area barruan Sarabia. Eta arbitroak zutitzeko esaten dio. Korner izan dela. Eta ez dela hor faltarik egon. Miguel Ángel Solak aterako du korner hori. Atletikeko lau jokalari area barruan. Arkonadak ez du ondo urrundu eta Goikoetxeak oso goiti. Arkonadak eskua ikutu du baloia, baina ez du behar bezala urrundu. Eta Goikoetxeak bitan pentsatu gabe jaurti du, baina ikusi ahal izan duzuenez oso desbideraturik. Goikoetxeak moztu du baloi hori ere, De Andresentzat. Noriega, Sola, Urkiaga. Tokiz aldaturik, lehen esan dugunez. Leizerantzu, arearantz jaurtitzen du baloia. Bultza egin dio Gorrizek Noriegari, beste falta bat ere egon da gure ustez, baina arbitroa hurbil zegoen eta ez du ezertxo ere adierazi. Naiz eta zenbait ikuslek protestatu. Leizerantzu. Julio Salinas lurrera erori da, Zagarzazuk zango trabatu duelako. Eta oraingoan bai, oraingoan Sánchez Arminiok falta adierazio. Presarik gabe dabiltza zurigorriak. Jakina, gol baten diferentzia dute 14. minututik. Eta Solak aterako du falta hori. Solak atera. Eta Sarabiaren buruka da indar gehiegirik gabe kanpora. Egi esan zurigorriak dominatzen ari dira eta Realak oraindik ez du behar bezalako kontraerazorik egin, ez da horrela, Estaniz? Bai, nik uste nahiko ondo jokatzen ari gebala, golak sartu eskero, eta, bueno, Realak egin du kontratake bat oso arrisgotua, baina uste oso ondo jokatzen ari gebala Atletik. López Ufarte, baloi horrekin. Zamora eta De Andres elkarren ondo-ondoan dabiltza, partidua hasi denetik. Goikoetxeak orain beste kaldera, Urkiagarentzat. Julio Salinas eta Gajate. Azkenen Urkiaga nagusitzen da. Eta Gajatek ikututako baloi hori Realeko atzelariek ateratzen dute. Baina berriz galdu dute. Patxi Salinas, De Andres, Urkiagarentzat beste kaldera. Galdu indu Urkiaga, baina Sola garrapatu. Patxi Salinas, Urkiaga eta Sarabia. Hankatartetik eraman du Sarabiak baloi hori, erdiratu eta Gorrizek urrundu. De Andres, Goikoetxearen jaurtik eta Zamoraren gorputzean jodu baloiak ikusi ahal izan duzuenez. Txato Nuñezek urreratu, baina Zamora nagusitu da. Goikoetxea, Zamorarekin eta falta. Goikoetxeak Zamorari egin dion falta. Zamora oso eskubitik ikusten dugu, behin zelai erdian, behin aurrelari lanetan. Zagarzazu atzeratuz,
Reala oso atzean jokatzen ari da. Arbitroak ez du esertxo ere esan, gure ustez falta egon da, baina Sarabia jarraitzen du. Eta behar bada, berak dana egin nahi izateagaitik galdu du baloi hori. Sola asko hobeto zegoen, ez da? Bai, hori izan da, baina, bueno, baloiakin zijoan da hor askotan ez tezu ikusten eta hori gertatu zaio. Baina Sola hobeto zijoan da pasabazion, arrieskutsua esan laikiteke. Horrela da, baina hemendik goitik ikustea eta juzgatzea asko zerrezagoa da hor zelaian baloia hanketan erabiltzea baino. Bakero. Ahatzean usten du Lizeranzu, baina bere jaurtik eta oso goitik. 25. minutua bete da. Eta Atletikek bat eta utz irabazten du. Lizeranzu, Goiko, luze Noriegarentzat, Noriega eta Zelaieta, eta falta aurrelariarena izan da. Txema Noriegaren beraz. Txiki Begiristain, Zelaieta, Larrañaga, luze Zamorarentzat, bere ondoan De Andres, partidua hasi denetik gertatu den bezala, eta falta egin dio De Andresek. Bultza egin dio De Andresek, eta korner baten antzerak jaurti beharko dute. Korneraren ondotik, Zamorak atera du, López Uparterentzat, López Upartek erdiratu, eta Patxi Salinasek moztu. Txiki Begiristain, Noriegak moztu du, baina hala ere Realekoen hanketan baloia, Zamorarentzat. Ez dago jokoz kanpo Zamora, López Uparte, jokaldi arriskutsua izan daiteke, area barruan, eta Txato Nuñezek moztu du atzetik etorrita. Orain arte behintzat, Turkiaga baino hobeto Txato Nuñez López Uparteren markaketan, ez da? Bai, bueno, hasieran López Ufarte nahiko erraiskute esan Santi Urkiagatik eta orduan Javi pentsatuko zuen aldatzea markajia Txato Nuñez, eta Txato Nuñez oso handa ari da markatzen López Ufarteri. Reala erasoan, baina galdu egin dute baloi hori. Lizeranzu, eta komplikazio guztiak ebitatzeko Lizeranzuk Zubizarretari eman dio baloi. 27. minutuan gaude. Eta Gorrizek ondo urrundu du baloi hori. Goikoetxea. Eta denbora galtzen ari dira zurigorriak. Gol bat kontra izan arren, ezin dezakegu esan txuri-urdinek asko aurreratu direnik, eta orain sarrera oso gogorra egin dio Orbegozok Patxi Salinasi. Badirudi Patxi Salinasek min hartu duela. Iragarkien aurka jodu bere gorputzarekin. Hala ere zutitu da Patxi Salinas eta jokatzen jarraitu ala izango du. Noriega eta Zelaieta. Beste markaketa oso zehatz eta hurbileko. Realaren kontraerasoa, baina ez dabiltza ondo gaurkoan txuri-urdinak kontraerasoa. Salinas anaien arteko jokoa, orain artere sarritan ikusi ditu bien arteko jokaldiak eta egia esan ondo konpontzen ari dira. Ez da horrela, ez da niz? Bai, nik ikusten dut oso ondo ari da jokatzen Patxi Salinas, baita Julio, baina Patxi Salinas oso erdikanpon oso ondo ari da jokatzen, bai. Eta bi anaien artean ondo konpontzen dira?
Baita ere, zergatik hor eskubi aldetik hartzeun Patxi Salinasek, ja Julio bak iba berai botako jola eta alaxe izaten da. Eta hori komentatzen ari ginela, Solak aukera ona galdu du. Baloi horretan, ia jokaldia berriz ikusteko aukerarik dugun. Jokaldi horretan Solak bere gorputz guztia aurrerantz jaurti du, baloia buruz ikutu du, baina kanpora joan zaio. Jokaldi polita izan da. Berriz ere orain Urkiaga eskubialdean dago, baina ez da berriz aldaketarik egon delako, baizik eta López Ufarte erdiratu delako. Larrañaga. Bakero. Larrañaga beste kaldera, Orbegoz hori. Eta orain falta egin dio Patxi Salinasek Orbegoz hori. Lehen alderantziz izan da, eta orain zurigorriak egin dio Orbegoz hori. Zutitu da Tomas Orbegoz azpeitiarra, eta ordu zue beste azpeitiar bat, Larrañaga. De Andresek Sarabiarentzat, baina moztu duena Zelaieta izan da. Eta Zubizarretak atera beharko du, bat ere presarik gabe. 31. minutuan gaude, Atletikek bat, Realak utz. Atletiken gola Julio Salinasek lortu du 14. minutuan. Gorrizek eragozpenik gabe urruntzen du, De Andresek ikutu Goikorentzat. Leizerantzu. Eta Leizerantzuk Zubizarretari. Lasaiegi ari dira zurigorriak, eta bestalde Realak orain arte behintzat arrisku gehiegirik ez du sortu Zubizarretaren ate inguruan. Atletikek atera beharko du naiz eta Zamorak ateratzeko asmoa izan. Txato Núñez. Eta berriz ere Zubizarretarentzat. Minutuak aurrera eta zenbait ikusle txistuka. Sarabia. Galdu egin du baloia, baina Solak birreskuratu. Eta De Andresen jaurtiketa hori Patxi Salinasentzat zen, baina luzeegi joan da zuzenean Luis Arconadaren eskuetara. Ia Realeko jokalariak pizka bat animatzen diren. Oraindik nahiko atzeraturik ikusten ditugu. De Andres baloi asko kentzen ari da. Zelaietak Gorrizentzat. Eta orain Gajate, Zagartza zuri. Patxi Salinas nagusitu da, benetan partidu bikaina egiten ari dena Patxi Salinas, eta behin eta berriz txaloak berarentzat. Zamora. Zelaieta, luze Bakerorentzat, Bakerok erdiratu, eta gola. Realaren gola, López Ufartek lortu duena hain zuzen ere. Hor irudietan duzuen jokalari horrek lortu duen gola. Jokaldia oso polita izan da, eta zurigorriak ez dira ondo ibili. Hor baloia urruntzea lortzen du Zubizarretak, baina bakarrik zegoen kasu honetan López Ufarte, eta gola lortu. Bana beraz markagailuan, 34. minutuan etorri da
berdinketa. Realak egin duen kontraerosorik bakarrenetariko baten esango genduke. Eta orain badirudi jokoa pixkat animatuko dela. Gola lortuz geroztik, zurigorriak lasaiegi ibili dira eta. Ez da hori zure iritzia, Staniz? Bueno, bain bilatu berko du berriz gola sartzea, zergatik guretzat berdinketa bat, ez da ona, ez? 34. minutua, lehenago esan dugunez, lehen zati honetan. Eta Goikoetxeak Zubizarretari eman dio baloi hori. De Andresek gaizki ikutu du baloia. Eta txuri-urdinek atera beharko dute. Bana markagailuan. Zamorak atera. Txiki Begiristain bakarrik, baina jokoz kanpo. Santi Urquiaga. Luze Noriegarentzat, baina moztu duena Realeko atzelaria izan da. Patxi Salinas. Badirudi zurigorriak urduritu egin direla, edo horrelako zerbait ez dira ondo jokatzen ari azken minutuetan, eta Realekoak alderantziz egoera pixkat kontrolatzen dutela esan genezake. Santi Urquiaga. Eta Arkonadak bat ere eragozpenik gabe gelditu. Bien bitartean emaitza bat agertzen da hemengo markagailuan. Valladolidek utz, Atletico Madrilek bat. Valladolidek utz, Atletico Madrilek bat. Eta hemen Samamesen Atletikek bat, Realak bat. Julio Salinas eta López Upartek lortu dituzte golak. Azken minutu hauetan berdinketa lortu duenetik, Realak jokoa kontrolatzen duela esan genezake. Eta Goikoetxeak Bakerori falta egin diola adierazi du Sánchez Arminio arbitroa. López Ufarte. Aurrera jarraitzen du, Sarabia atzean utzita, eta falta. Sarabiak falta egin dio. Eta badirudi Zelaietak egingo duela falta horren jaurtiketa. Normalean, era hortako faltak Genaro Zelaieta jaurtitzen ditu. Baina baliteke López Upartek bera jaurtitzea ere. Edo batak keinu egin eta besteak jaurtitzea. Gure ustez, Zelaietarentzat toki egokia da. Bien bitartean, Zubizarreta esia eratzen ari da. Atletikeko 5 jokalari esian. López Uparte eta Genaro Zelaieta jaurtitzeko prest. López Upartek beste kaldera. Orbegozoren tokira. Inork uste zuena egin du. Txiki Begiristain eta Txato Núñez. Eta azkenean kanpora. Txiki Begiristainek ikutu duela adierazi du arbitroak. Eta zurigorriek aterako dute. Patxi Salinasek moztu du baloi hori, baina Sagartzazurentzat izan da. Sagarzazuk erdira. Bakero. Zamora. Txiki Begiristain. Txato Núñez berarekin. Txiki Begiristain berriz ere. López Ufarte. Baloia galdu egin du eta oraingoan ez da egon faltarik. Lizeranzuk ere baloia galdu egin du. Ikusi ahal izan duzuenez. Eta jokoak
Berriz Patxi Salinas, partidu bikaina benetan jokatzen ari dena. Sola. Askoz azkarrago ibili da Agustin Gajate, Zamora. Atletico Madrilek bigarren gola lortu du bien bitartean. Valladolid ikutz Atletico Madrilek 2. Gajate erasoan eta jokoz kanpo Zamora. 40. minutua beteko da Leicester. Bana markagailuan. De Andrés. Noriegarentzat, baina gehienetan zelai eta gehiago da. Txato Núñez ez du baloi horrekin jarraitzeko aukerarik eta Realekoek ondo atera dute. Bakero. Aurrelariak tokiz asko aldatzen dira Realari dagokionez. Behin eskubitik, behin eskerraldetik. Bakero, López Ufarte eta Txiki Begiristain ere tokiz aldatzen ikusten ditu. Eta orain Realekoak denbora galtz. Jakina, berdinketa eurentzat emaitza ona da. Hasieran esan dugunez, Realekoen amesetariko bat duten negatibo bakarra hemen kentzea da. Zelai erdiko jokoa, bi atezainen inguruetara heltzea zai gertatzen zaie, bai Realeko dira, bai Atletikekoi, eta esango genuke azken minutu hauetan Atletikekoi oraindik ere zailago. Patxi Salinas, behar bada gaur zuri horrein aldetik jokalaririk onena. Aurrera jarraitzen du Patxi Salinasek, erditzea lortzen du, bere anaiarentzat, baina ondo moztu du Sagarzazu Azkoitiarra. Patxi Salinas, berriz ere berarentzat baloia, López Ufarte baloi horren jabe, eta Txato Núñezek falta egin dio. Txato Núñezek falta egin dio, López Ufarteri, irundarra aurrerantz zijoanean. Hor dago López Ufarte, Realaren gola lortu duena. 41 minutu. Gorriz. Eta Arkonada. De Andresek moztu du, Noriegarentzat. Zamora atzetik etorrita baloi horrekin jabetu da, zelai eta falta egin diote baina jarraitzeko adierazten du Sánchez Arminio arbitroak. Berriz ere jarraitzeko, Orbegozo, bi zurigorriren artean, oso ondo Azpeitiarra, López Ufarte, Txiki Begiristain, ez da faltarik egon Sánchez Arminioren ustez. Larrañaga oso ondo jokatzen ari da une hauetan Erreala. Zelaietarentzat ez da kanpora joan baloi hori. Larrañaga berriz, baina orain jokoa atzeratu beharra dute. Asko atzeratu ere. Sagarzazu, Orbegozo bere ondoan, baina ez, Txiki Begiristain ematen dio, Gajate atzean, Larrañaga, Zelai eta bakar-bakarrik, Bakero ere atzera, Zamora, Larrañaga, Gajaterentzat baloia, Atletik presin egiten nolabait esateko eta Realekoak baloia dominatzen, eta ondo dominatzen gainera. Julio Salinas eta Zamora, eta baloia Arkonadarentzat. Sarabia oso bizkor eta azarre samar etorri da, baina ezin izan du ezer egin. Noriega,
galdu egin du Noriegak baloia. Ez dabil ondo orain arte behintzat Noriega. Bakero oso jokaldi bikaina eta arbitroak oraingoan ez dio bat ere mesederik egin Realari. López Ubartek eraman beharreko baloia arbitroaren hanketan gelditu baita. Hor dituzue Alberto Ormaetxea, Boronat eta Realeko ordezko jokalariak. De Andresek aterako du alboko sakea. Goikoetxearentzat eta lehen zatia amaitu. Kaixo, Gabon berriz ere ikusentzule guztioi Samamesetik. Orain dela 40 segundu, 50 segundu hain zuzen ere, hasi da bigarren zati hau. Eta gauzak berdin jarraitzen dutela esan behar. Ez dago inolako aldaketarik. Ez markagailuan, ez da jokalariei dagokienez ere. Realaren lehen erasoa eta Lizeranzuk alboko sakera bidali du baloia. Zamora, Zelaieta eta falta. Baina falta Realeko jokalariarena izan da. Zubizarretak atera beharko du. Zamorak eraman du baloi hori, bigarren zati honetan eta lehen zatiko azken minutuetan ere Zamora nagusitzen ari da. De Andres oso ondo hasi bada ere, gero pizkanaka Gipuzkoarra nagusituz joan da. Eta bigarren zati honetan ikusi egin behar zer gertatzen den. Markagailuan Atletikek bat, Realak bat eta beste emaitza batzuk ere baditugu. Oraindik ez azken emaitzak, baina partidu horiek jokatzen ari dira. Eta falta. Emaitza horiek aipatu baino lehen aipagarria dugu falta hau. Txato Nuñozi egin dioten falta. Falta hori ateratzen den bitartean, izan dezagun Sportingek eta Valentziak jokatzen duten partiduan bana daudela. Sportingek bat, Valentziak bat, Eltsek utz, Malagak utz, Razinek utz, Betisek bat. Eta Real Madridek utz, Osasunak utz. Oraindik partidu hauek batzuk behintzat hasi berriak dira. Atletik erasoan, Julio Salinas, De Andresek erdiratu eta Arkonadak ondo gelditu du. Hasieran eskuetatik joan egin zaio baloia, baina gero berehala eskuratu du berez. López Ufarte, Urkiagak ez du ondo moztu eta López Ufarterentzat izan da. Txiki Begiristain. Beste kaldetik bakarrik Realeko jokalaria, ez dira konturatu zurigorriak. Eta De Andresek ondo moztu. Zamora bakarrik etorri da beste kaldetik. Eta aukera ona galdu du. Bigarren zatiko 3. minutua, Lizeranzuk baloi hori aurrerantz jaurtitzen duenean. Zagartzazu eta Julio Salinas. Markaketa oso hurbilekoa, bien artean. Patxi, ateratzeko prest, Patxi Salinas. Ez, Urkiagari uzten du. Txato Nuñez. Aurrera jarraitzen du Tolosarrak. Manolo Sarabia, Txato Nuñezentzat berriz. Lizeranzu, Goikoetxea. Sarabia. Eta Realekoek kendu diote baloia. Lehenengo Zelaietak eta gero Zamora. Begiristain. Beste kaldera oso ondo aldatu du jokoa. Orbegosok ondo gelditu. Larrañaga. Zamora eta De Andres. Falta izan dela adierazi du Sánchez Andini arbitroa, baina gure ustez
Ez da faltarik egon, txoke bat izan da, baina intentziorik gabe. Ez dakit Stanis Argotek iritzi berdina izango duen. Bai, nik uste, zu izan duzuna egia dela, txoke bat izan da, bastante fuertea, baina horixe intentziorik gabe. Zelaieta, pase bikaina López Uparterentzat, Txato Núñez bere ondoan, atzean gelditu da De Andrés eta Goikoetxeak bidali du baloia kornerra. López Upartek aterako du kornerra eta area barruan Realari dagokionez Bakero bakarrik errematatzeko. Orain Gorriz hurbiltzen da. Eta areaz kanpokaldetik orain barruan sartzen bada ere txiki behire iztain dugu. Korner izan dela uste dugu, baina ez. Sánchez Arminio arbitroak ez du horrelakorik adieraz. López Upartek ikutu omen du azkenengoz baloia. Valladolidek bat, Atletico Madridek bi. Beraz, Puselakoek lehen gola lortu dute. Eta hemen Samamesen Atletikek bat, Julio Solinesen lortutako gol baten ondorenez, Realak bat, López Upartek lortutako gola. Biak lehenengo zatia. Bigarren zati honetan, 6 minutu jokatu dira orain arte, eta ez da golik izan. Manolo Sarabiak azkar atera du, Julio Salinasentzat. Manolo Sarabia berriz, aurrera jarraitzen du Gallartakoak, eta alboko sakea. Julio Salinas, Sagarzazurekin borrokan. Julio Salinas non, Sagarzazuan, López Uparte. Ondo moztu du Txato Núñezek, Zamoraren gana zijoan baloi hori. Urquiaga. Patxi Salinas. Eta Orbegozo jaurtitako baloi hori kanpora joan da, baina Realak atera beharko. Hor dago Tomas Orbegozo. Eta hor ikusten duzuen 13 zenbakidun hori, Txetxu Gallego da, beroketak egiten. Berriz ere Orbegozo ateratzeko prest. Eta korner. Oraingoan Txato Núñez Bakeroren ondoan zegoen. Eta Bakero baino lehenago ikutu du baloia kornerera bidaliz. Begiristainek aterako du korner hori. Bigarren zati honetan Reala jokoa gehiago kontrolatzen ari da. Ez da horrela, Stanis? Bai, bigarrengo zatian da amaierako lehenengo zatian 15 minutu gola lortuenetik oso ondo ari da jokatzen eta orain oso ondo ari da jokatzen bai. Gorrizek eraman du baloi hori, baina zuri-gorriak aurreratu egin dira eta Realekoek baloia atzeratu beharra izan dute. Lizerantzuk kanpora bidali du baloia, alboko sakea eta Orbegozok aterako du. Ondo jarraitzen du Zamorak eta Txato Núñezek moztu. Oso ondo ibili da Zamora jokaldi horretan, Goikoetxea baino hobeto. Zubizarretaren zapaloia. Sánchez Arminio gain-gainean zegoen eta horrela ikusi du. Bigarren zatiko 8. minutua. 9. ia. Julio Salinas Sagarzazurekin eta alboko sakea. Patxi Salinasek aterako du. Urquiaga. Txato Núñez. Eta bigarren zati honetan joko gutxi ikusten ari garela esan behar. Eta ikusten dugun apurra txuri urdinena dela. Goikoetxea eta Zubizarretaren zapaloia. Txistuak zurigorrientzat eta nik uste ondo merezita. Gauza gutxi egiten ari direlako.
Zagarzazuk ikutu du baloia, eta Noriegak ateratzen du. Patxi Salinasek erdiratu, baina atzelariak oso azkarri ibili dira. Sola. Txato Nuñezentzat, zenbait ikusleek txistuak Solari. Noriega, Orbegozorekin, Sarabia, aurrera jarraitzen du Manolo Sarabiak, eta kanpora. Gajatek ikutu du baloia buruz, eta korner izan da. Realeko atzelariak ez dira ondo ibili jokaldi horretan. Manolo Sarabiak harrapatutako baloia ondo erdiratu du, baina Gajatek ere bikain kornerrera bidali. Sarabia berak atera du kornerra. Solarentza baloia. Erdiratu egiten du Solak. Goikoetxea errematatu. Korner izan daiteke. Hala ere ez da joan kornerrera. Goikoetxea erdiratu. Eta kanpora. Julio Salinasek buruz ondo errematatu du, baina kanpora. Gainera, ezin genezake esan Julio Salinas buruz oso trebea den. Haundia bada, baina trebea ez. Arkonadak atera du. Txato Nuñezek moztu, baina ez behar bezala. Goikoetxea. Utz egin du Goikoetxeak. Eta azkenean, eragozpenik gabe Zubizarretari. Zelaia futbolen jokatzeko ondo dago, baina busti samar dagoela esango genduke, eta bigun aurkitzen dela azken egun hauetan euri ugari izan dugulako. Goikoetxeak atera, Julio Salinas area barruan Zagartzazurekin, eta Zagartzazuken ikututako baloi hori kanpora joan. Patxi Salinas. Orbegozok urrundu, Bakerorentzat, Bakero eta Lizerantzu, oraingoan Lizerantzu nagusitu da. Hasieran Lizerantzu falta egin dio Bakerori, baina arbitruak jarraitzeko esan du. Eta albokoari begira egon beharrean, baloi hori oso urrun jaurtitzea erabaki du Zelaietak. Zubizarreta. Atezainen gana heltzen dira baloiak, baina bat ere arriskurik gabe. Gehienetan, talde bakoitzeko atzelariek emandako baloiak. Julio Salinas eta Zagartzazu. Kanpora joan da baloi hori. Zenbait jokalari protestatu egiten dute, Zagartzazu falta egin diola adieraziz, baina arbitruak ez du horrelakorik seinalatu. Sola. De Andrés bestekaldean, berarentzat izango da baloia, baina Zamorak oso ondo moztu du. Txiki Begiristain, baloia ondo kontrolatuz, Gajate eta atzera. Elkarren beldur handiz ari dira bi taldeak, edo behintzat itxura hori ematen du. Estaniz, iritzi berdina duzu? Bai, beti bezala nola emaitza errealantzat favoralea da, bana, orduan Reala bere partido egite dut beti atzea jokatzea da, eta ni uste ondo ari dela bere partido egiten. Batez ere bigarren zati honetan, eta lehen zatian gola lortu duenetik, Reala nagusitzen ari da San Mamesko zelai honetan. Lizerantzu oso gaizki ibili da jokaldi horretan, Bakero ondo ordea, aurrera jarraitzen du Goizuetakoak, Zamorarentzat, Larrañagaren jaurtiketa Goiti. Lizerantzuk baloia urrundu beharraren urrundu beharrez, gaizki saltatu du, lurrera erori da, eta Bakerok aprobetxatu du hori. Azkenean, ezer gertatu espada ere. Bigarren zatiko lehen ordu laurdena beteko da Leicester. Patxi Salinas, Goikoetxea, jaurtiketa eta ondo gelditu du Arkonada. Oso urrunetik jaurti du eta indar gehiegirik gabe.
beraz ez zuen eragozpena handirik. Eta badirudi Javier Clementek lehen aldaketa egingo duela. Gallego zelairatuko du. Eta badirudi De Andres izango dela kenduko duena. Itxura baten. Baloi hori, orain jokaldi arriskutsua, Bakero aurrean, eta kanpora. Lizeranzuk izugarrizko hutsa egin du, izugarrizko hutsa, eta Zubizarretak ere haserre egin dio Lizeranzuk. Eskerrak zurigorrientzat, Bakero ez dena jokaldi horretan ondo ibili. Bigarren zati honetako eta behar bada partidu guztiko jokaldirik arriskutsuenetarikoa izan da eta Bakerok Zubizarretaren aurrean utz egin du. Tamalgarria txuri urdinez. Eta lehen aipatutako aldaketa hori oraintxe bertan izango da. De Andresen ordez, Gallego zelairatzen da. Eta beste alde batetik hor ikusten duzue 14 zenbakiarekin Endika ere beroketak egiten. Behar bada Noriegaren ordez zelairatu daiteke edo bestela Julio Salinasen ordez. Badirudi Andoni Basabek elkarrizketaren bat egiteko aukera duela. Oraintxe bertan erretiratu den De Andresekin. Horrela balitz Andoni, badaukazu. Beraz, guk zelaian zer gertatzen den kontatuko dugu bien bitartean. Orbegozo oso indartzu eta korner. Orbegozo barruraino joan da oso indartzu. Eta orain bai, orain De Andresekin elkarrizketa egiteko aukera du Andonik, beraz aurrera elkarrizketa horrekin, baina laburra izan dedila eskatuko genizuke. Miguel de Andrés, el primer cambio del Atleti, difícil el partido. Sí, bueno, el principio ha sido bueno, hemos jugado bastante bien en la primera media hora. Si hubiésemos aguantado un poquito el gol que teníamos a favor y hubiésemos jugado un poquito atrás tranquilos, yo creo que no nos hubiese metido la Real el gol. Después, una vez que nos ha metido el gol, vamos con un poco de prisas y la Real es un equipo muy peligroso y nos puede hacer ¿El cambio debido a qué? Bueno, el cambio me supongo que es para dar un poco más de ofensividad al equipo, ya que a mí, no sé, me ponen cada día en sitios distintos y el medio campo lo extraño muchísimo en la zona izquierda. Gracias, Miguel de Andrés. Eta besterik gabe, Pedro Mari zeuretzat txanda. Mila esker Miguel de Andresi eta baita Andoniri elkarrizketa horregaitik. Eta falta hori Solak jaurtiko du. Goikotxea ez da heldu baloi horretara. Eta orain Realaren kontra erasoa. Urkiagak ondo moztu du. Eta Lizeranzuk ez dio Zubizarretari ematen. Baziru dien Zubizarretari emango ziola, baina ez. Gallego. Eta orain Zubizarretak atera beharko. Patxi Salinas eta Zamora. Orain badirudi De Andres erretiratu ondoren Zamora Patxi Salinasekin ibiliko dela. Julio Salinas, Zagarzazu aurreratu da. Patxi Salinasek lehen zatian oso ondo jokatu du, baina bigarren honetan gauza handirik ez du egin orain arte. Ez da horrela, Estaniz? Bai, ni izango nuke lehen biziko denbora oso ona egin dula eta orain pixka jetxin dala. Baina uste ekipoare pixka ez dala ondo ari jokatzen da horregatik laikelea. Behintzat, gauza batago argi, Reala jokoa ondo kontrolatzen ari dela. Lasai samar jokatzen eta zurigorriak urduri dabiltza. Gallego, zelariatu berria. Noriega eta falta egin dio Gorrizek. Hor duzu markagailua, bigarren zatiko 19. minutua Atletikek bat, Julio Salinasen lortutako gola, Realak bat, López Upartek lortutako gola. Txato
Nuñez ez da fin ibili jokaldi horretan. Goikotxeak moztu du orain. Lizeranzuk oso luze, inortxo ere ez dagoen toki. Zurigorriak deskontrolaturik dabiltza, eta era horretan ez dute zeregin. Realak puntu bat eramateko aukera du, eta behar bada biak. Kontraerasoren baten, suerte bizka bat badute behintzat. Txato Nuñezen moztu du, Sarabiarentzat. Sola, baloi gehiegi atzeratzen ari dira Zurigorriak. Urkiaga bakarrik, barruraino jarraitzeko asmoa du. Eta aukera ere bai, erdiratu. Txeman Noriega baloia ikutu egin du eta kalte gehiago egin dio mesede baino Atletikeri. Patxi Salinasek min hartu du jokaldi horretan eta zelaiaren kanpokaldean gelditzen da. Bien bitartean jokoak jarraitu egiten du. López Ufarte, Bakero, Larrañaga, jendea txistuka, Patxi Salinas zelaiaren kanpokaldean minez lurrean etzan da, eta zelaiaren kanpokaldean dagoen ezkero jokoa gelditu beharrik ez dago. Julio Salinas, galdu egin du Julio Salinas baloi hori, Realaren kontraerasoa, López Ufarte, Gallego, berarekin, badirudi bigarren zati honetan Gallego izango dela López Ufartez arduratuko dena. Lizeranzu. Noriega atzerantz. Goikok luze. Julio ez da heldu. Eta Larrañaga. Reala atzekaldean bate eragozpenik gabe ari da Zurigorrien jokoa kontrolatzen. Aukera oso ona Larrañagarentzat, baina Zubizarreta ondo ibili da. López Ufarte eta kanpora. López Ufarteren intentzioa oso ona zen. Zubizarreta bere atetik urrun zegoen, baloia urruntzen etorrita. Eta hori aprobetxatuz baloia zaretara bidali nahi zuen irundarrak, baina ez da horrelakorik izan. Bien bitartean, Valladolidek bigarren gola lortu du. Valladolidek 2, Atletico Madrilek 2. Eta esan dezagun, Atletikeko sendagilea, Gorostidik jauna, Patxi Salinasen ingurura joan dela, zer gertatzen den jakiteko. Oraindik Patxi Salinas kanpoan dago. Eta Atletik beraz, 10 jokalarirekin ari da. Txiki Begiristain. Urkiaga garrapatu du baloia. Sarabia ez da heldu. Zelaieta lehenago. López Ufarte. Tomás Orbegoso. Larrañaga. Beste kaldera Zamora dagoen tokira. Zamora bakarrik. Eta Lizeranzuk moztu du. Julio Salinas entzat. Lizeranzu erasoan. Aurrera jarraitzen du. Pase ona Noriegarentzat, baina baloi hori Realeko entzat. Barcelonak bat, Herkulesek utz, hori da markagailu gairazten duena. Realaren erasoa, Bakero oso ondo, jaurtik eta kanpora. Bakero ondo ari da batez ere bigarren zati honetan aurrekaldean, aukera 2 izan ditu, bat hau eta asko argiagoa lehengoa, Zubizarretaren aurrean bakarrik gelditu denean, baina ez baten ez bestean ez du asmatu. Bigarren zatiko 24. minutua, Goikotxea baloiaren jabe. Patxi Salinas oraindik ere ez da zelairatu eta badirudi lesionaturik dagoela, beraz ez du jokoan jarraitzerik Patxi Salinasek eta bere ordez Endika zelairatuko.
Clementeren planak honen bestez aldatu egingo dira, ez duzu uste, Estanis Argote? Bai, pixka planak aldatu dira zergatik, bueno, Patxi Salinas kanpo erdikoa da eta baina indika aurreralia aterako da, baina gol bat lortze du. Patxi Salinasek partidu ona jokatu du, partidu polita, eta hor duzue erretiratzen, badirudi orkatilan edo min hartu duela, ez dago oraindik zehat mehatz esaterik, baina behintzat gure asmoa lehen bailen sendatu dedila da. Atletikek lehen ditu nahiko jokalari lesionaturik, gehiago izateko. Falta hori atera du Atletikek. Gallego, Sola, erdiratu egiten du Naparrak. López Ufarte entzata baloia, eta kanpora. Kanpora joan zaio baloi hori López Ufarteri. Eta entzuten dituzuen txalo hauek Patxi Salinasentzat dira. Oraindik ez da aldakeletara joan, ordoa. Eta jokatu duen partidu bikainagaitik merezi ditu txalo horiek. Goikoetxea. Kanpotik jaurtitzen saiatuko da behar bada, ez. Endika, Urkiaga, erdiratu egiten du Urkiagak, eta gola, ez! Orain ere ez! Barkatu, gola lehenago adirazi dugu, baina ez da gola izan, bazirudien barrura zijoala baloia, langan jodu, goiko abean jodu, eta gero hor dago jokaldia berriz ikusita, ia berriz ikusteko aukerari dugun, eta gero Julio Salinasen errematea goitik joan. Benetan aukera ona, zurigorriek galdu dutena, eta suertea jakina zuri ordinentzat. Ikusleak animatu egin dira, eta Txalos eta Oiuz orain dihar dute. Kanpora baloia, baina Realak atera beharko du. Azken momentuan, Endikak ikutu duelako. Bana markagailuan, bigarren zatiko 27. minutua, eta Andoni Basabek Atletikeko Gorostidi sendagilearekin hitz egiteko aukera duen ezkero, berak azalduko digu inok baino hobeto zer duen Patxi Salinasek. Aurrera, Andoni. Horrela da, está con nosotros el doctor del Athletic. ¿Qué es lo que tiene exactamente Patxi Salinas? Pues de momento se puede decir que hay un esguince de tobillo, porque se ha inflamado rápidamente todo ello y hay que esperar a hacer una exploración posterior para valorar exactamente el alcance de la lesión. ¿Parece grave? Hombre, grave no lo sé. Cuando se explore más profundamente se verá si los ligamentos están tocados o no están tocados. Vale, muchas gracias. Eta hori izan da gertatu dena. Beraz, zurita txanda berriz ere Pedro Mari. Beraz, badirudi datorren igandean ere jokatzerik ez duela izango Patxi Salinasek. Bien bitartean Realak atera du eta Lizeranzuk baloia kanpora bidali du. Orbegozo ateratzeko prest. Eta kanpora joan da zuzenean. Realekoek batzutan baloia urrundu egiten dute, denbora jaltzeko noski, eta zeinbait ikuslek hori ez dute parkatzen. Julio Salinas. Aurrera jarraitzen du, Sarabiak atzerantz, Miguel Ángel Sola, Noriega, area barruan, erdiratuz, eta kanpora. Alboko sakea, ez da kornerra izango. Eltsek bat, Malagak bat, oraintxe bertan hemengo markagailuan agertzen den beste emaitza bat, oraindik ez dago amaituta partidu hori. López Ufarte garrapatu du baloia, eta pase luzeegia Realeko jokalarientzat. Txato Núñez. Sola. Solak erdiratu, Sarabia, Gallego, eta Urkiagaren jaurtiketa. Nik uste pasea egitea nahi zuela, baina hori harrikada bat izan da.
Realak ateratzen du, bat ere presarik gabe. Goikoetxea. Noriega, bere aurrean Zelaieta. Erdiratu egiten du Noriegak, baina Gajateko oso ondo moztu du buruz. Sola. Solaren jaurtiketa. Berriz ere Gajate jarri du bere hanka. Aukera Julio Salinas entzat, baina Realeko atzelariak oso seguru dabiltza. Eta txaloak zuri gorrietzat. Gallego. Sánchez Arminio arbitroak adierazi duenez. Baloi hori eskuaz gelditu du Gallegok, guk ez dugu uste horrela izan denik. Baina arbitro ere hurbil zegoen. Racingek utz, Betisek bat. Partidua amaitu da. Eta Maguregiren mutilak 2 puntuak galdu dituzte. 2 puntu negatibo esan nahi dugu dituzte orain. Naiz eta joan de larumatean Realaren aurka puntu positibo bat lortu. Oraingoan falta Realaren aurka. Eta hor dituzue Realeko 2 jokalari beroketak egiten. Satrustegi eta Zubillaga hain zuzen. Txato Núñezek Bakerori falta egin dio atzetik etorrita eta lehen txartel horia. Txartel horia Txato Núñezek ikusi duena. Txartel horia Txato Núñezek ikusi duena. Bakerori egindako sarrera horregatik. Guk uste ondo merezitakoa. Oraindik ez da zutitu Goizuetakoa, orain bai. Eta oker emandako emaitza bat zuzendu beharra daukagu, baina ez guk oker emandu dugulako, markagailuan okerra agertu delako baizik. Racingek eta Betisen arteko partiduan berdinketa izan dugu. Racingek bat, Betisek bat. Markagailuan gaizkia agertu da emaitza hori eta gero zuzendu dute. Beraz, Maguregiren mutilak puntu negatibo bat bakarrik jaso dute gaurkoan, eta ez biak. Realak kornerra atera beharko du, bigarren zatiko 33. minutuan aurkitzen gara. Realeko 2 jokalari bakarrik, zelai barruan, area barruan esan nahi dugu. Eta Zubizarretak eragozpenik gabe gelditu. Zelai erdira atera. Gallego. Sola. Leixerantzu zurentzat. Leixerantzu erasoan. Endikarentzat. Berriz Leixerantzu. Gallego. Ezin izan du aurrera jarraitu Gallegok. Zelaietak moztu duelako. López Ufarte erasoan. 3 aurrelari eta 3 atzelari. López Ufarte gelditu egin du pizka bat jokoa. Tomas Orbegozo hori emateko. Orbegozo. Endikak moztu du eta loboko sakea. Endikak ez, Gallego. Hor duzue, markagailua 34. minutua. 11 minutu beraz gelditzen dira partidua amaitzeko. López Uparteren jokaldi bikaina, arriskutsua izan daiteke, eta azkenean gaizki jaurtitu, bat ere indarrik gabe. Endika eta Zagarzazuk falta egin dio. Endikarekin Zagarzazu ari da orain, eta Julio Salinasen ondoan gorriz ikusten dugu. Solak azkar atera du, Txato Núñezentzat, honek erdiratu, eta
Noriegak egindako erremate hori ikusi ahal izan duzuenez, kanpora joan da oso desbideratu. Behar bada baloi hori gelditu egin behar zuen, ahal izan ezkero behintzat. Ez da horrela, Estaniz? Bai, baina usteet astirik etzakala gelditzeko eta bueno, ez da lailatu oso ondo. 10 minutu gelditzen dira eta 10 minutu hauetan edozein gauza pasatu daiteke. Athletic erasoan ari da, baina txuri-urdinek kontraeraso azkarrak egiten dituzten noizpeinka, arriskua sortuz. Orbegozo, urrundu egin du baloi hori, Leizeran Zubakar bakarrik, Endika, galdu egin du Endikak, López Ufarte, Txiki Begiristain, Txato Núñez ibili da hor, baina galdu egin du baloia, López Ufarte, bigarren zati honetan hobeto ari da gure ustez López Ufarte, zelai guztian zehar dabil, Orbegozo eta Gallego, eta alboko sakea Urkiagak atera du. Goikoetxea. Urkiaga, bere hegaletik sartzeko aukera, erdiratu. Arkona da ondo ibili da jokaldi horretan. Eta falta. Alboko sakea, ez dakigu, alboko sakea. Alboko sakea eta bien bitartean Realak aldaketa bat egingo du. Hor dago Alberto Ormaetxea Zubilagarekin. Zubilaga zelairatuko da. Baina oraindik ez dakigu noren ordez, Orbegozoren ordez dirudienez. Horrela da, Orbegozoren ordez Zubilaga. Orbegozo bat ere presarik gabe dator aldageletaran, eta horregaitik zenbait ikuslek txistu sartzen dute hori. Gallego, Leizeran zurentzat. Leizeran zu gerdiratu, baina oso gaizki. Osko gaizki ari da jokatzen Athletic bigarren zati honetan. Hogeita 18. minutua beteko da Laizter. Gallego eta Larrañagak ikutu du eta Athleticek atera beharko. Goikoetxea. Urruti jaurti du Goikoetxeak, inortxo ere ez dagoen tokira, eta honela ez dute zereginik zuri-gorriak. Kanpora joan zaio Txato Núñezi baloi hori. Realarentzat beraz. Eta zelaietak aterako du alboko sake. Oso minutu bitxi gelditzen dira partidua amaitzeko. Alboko sake berri bat. Eta hor irudietan ikusten duzuen Lehoi horrek gaurkoan ez du gauza hundirik erakutsi. Sarabiak atzeratu egin du baloi hori, ez dakigu zergaitik eta gaizki atzeratu ere. Eta orain gehiago atzeratu duena Bakero izan da. Arkona da. Eta Atezain Internazionalak atera du. Leizeran zu. Txato Núñez zain zegoen, baina ez da berarentzat izan baloi hori. López Ufarte. Txiki Begiristain bere ondoan, baina Txato Núñez oraingoa nagusitu da. Noriega oso atzeraturik, baloien bila etorrita, egia esan Athleticen zelai erdia bigarren zati honetan ez da ondo funtzionatzen ari. Urkiaga, hegaletik jarraitzeko aukera du, erdiratu. Arkona da, ez du ibili da, nire ustez falta ere egin diote.
López Ufarte. Eta falta, hori bai. Solak Irundarrari egindako falta. Javier Clemente. Eta saskibaloiari dagokion emaitza bat ere oraintxe bertan heltzen zaigu eta albiste posgarria gainera. Caja de Alabak Estudiantesen aurka Madrilen jokatutako partidu horretan irabazi egin du, 10 punturen diferentziaz gainera. Beraz, Caja de Alabak oraindik badu 8 honenen artean sartzeko aukera eta itxaropena. Partidu bat irabazi behar du. Urrengoa Luki Canariasen aurka da. Da gaur Estudiantesen aurka Madrilen irabaztea oso garrantzitsua da Xabier Añuaren mutilentzat. Albiste posgarria beraz, eta hemen berdinketa. 40 minutu, Bakero eta Liserantzu nagusitu da. Urkiaga, min hartu du Urkiagak, Bakerok egindako sarrera gogor horretan. Eta Sánchez Arminiok ez dio txartel horirik erakusten. Berrogeita batgarren minutua, eta badirudi partidua horrela amaituko dela, estan izarroten? Bai, hemen ikusten du nahiko futbol kaskarra ari egiten, eta, bueno, hola segitzen bau, jarritzen bau, partidua hola bukatuko da. Zergatik Reala kontrara oso ondo ari da, eta arriskugarria da. Gallego garrapatu du baloi hori, azkenengo aukerataiko bat izan daiteke, eta Zagarzazuk arearen ertzean falta egin dio. Orduzue Sánchez Arminio jauna, orain arte lan ona egiten ari den arbitroa. Arearen ertzertzean sola jaurtiko du, baina zuzenean jaurtitzeko toki egokia ez da, ez antzik ere. Atletikeko 5 jokalari area barruan. Eta Errealeko guztia. Errealekoak nagusitu dira, Bakero falta egin dio sola. Falta egin dio sola Bakerori. Eta hor ikusi duzu momento batez Ormaetxea zutituri. Berrogeita bigarren minutua. Berrogeita hirugarrena esango genduke, segundu bakar batzuk bakarrik falta dira. Berrogeita hirugarrena betetzeko. Zubilagak ikutu du baloi hori. Eta azkenean Urkiagak ikutu ondoren alboko sakea Realarentzat. Jendea Samamesetik alde egiten hasi da. Eta bien bitartean Olaizola eta Satrustegi aldaketak, beroketak egiten ari da. Azkar atera du falta hori Atletikek, eta Txato Nuñezek luze baina Realekoak nagusi ditu. Sarabia garapatu du baloia Noriegarentzat, Noriega galdu egin du, eta ez da faltarik egon kasu horretan. Zamora, López Ufarte, Zamorarentzat luzeegi eta berdin txiki begiristainentzat. Jokoz kanpo zegoen gainera, txiki begiristain. Orduzue Satrustegi, eta badirudi denborarik badago behintzat, Bakeroren ordez aterako dela, baina behar bada denborarik ez da izango, minutu bakar bat gelditzen baita. Julio Salinasek Zagarzazuri egin dion falta. Eta partidua ia amaiturik dago. Minutu bakar bat gelditzen da. Gutxiago esango genduke, Sánchez Arminiok zerbait luzatzen espadu. Eta denbora galtzeko Ormaetxeak aldaketa bat egingo du. Bakeroren ordez, Satrustegi zelairatuz. Baina aldaketa honek ez du bat ere zentzurik, denbora galtzeko izan ezik. Txartel horia
Satrustegiri behar bada dagokio baino lehenago zelairatu delako. Ez dugu bestela arrazoirik ikusten. Bien bitartean denbora galtzen eta Sánchez Arminio arbitroa erlojuari begira. Une batetik bestera partidua amaitutzat emango du. Urkiaga baloia galdu egin du, López Ufarte bikain darama, Zubillaga, Zamorarentzat, eta falta. Txato Núñezek egin dion falta. Argia, gure ustez, falta oso argia. Azkar atera du Realak, eta Lizeranzuk kanpo. Partidua ia amaituta dagoela esan genizak. 45. minutua bete da, 46. ere une honetan, baina zerbait luzatuko du behar bada Sánchez Arminio jauna. Falta berri bat, Txiki Begiristain oraingoan egin diona. Eta López Ufartek aterako du falta hori, astirik baldin badago. Azkenengo aukera izan daiteke, aukera arriskutsua benetan, eta korner. Azken minutuan ez, luzapeneko denporan, bigarren zati honetako aukerarik onenetarikoa izan dute Realekoek, baina azkenean ez dute asmatu. López Ufarte, korner hori jaurtitzeko prest, 47. minutua gure erlojutik, jentea botellak eta latak botatzen ari da, eta Zubizarreta garrapatu du baloia. Azkar atera ere, Gorrizek bentaja guztia, Ostikoz urrundu du, eta Zubizarretak gelditu. Azkar atera du Zubizarretak, eta badirudi Sánchez Arminio jaunari erlojua gelditu egin zaiola. Bestela ez dago horren beste luzatzen. 47 minutu eta 40 segundu. Korner berri bat, eta orain amaitu da. Gure erlojutik 48. minutua betetzeko 10 segundu falta zirela. Atletikek bat, Realak bat, lehen zatiko 14. minutuan lortu du gola Julio Salinasek, eta 20